Gernika Lumoko fotokasaria argazki lehiaketaren 5. edizioko sariak banatu dira. Lehiaketak 3 kategoria izan ditu eta hauek izan dira kategoria bakoitzean lehen postuetan geratu direnak. Gai librean teknikak baldintzatuta Oskar Manso Nabasen Derraner, Urdaibai gaian teknikak baldintzatuta Javier Pedro Fernández Ferrerasen Kanala eta gai librean teknika librearekin Urbano Suarezen Hacia la Luz lana. Argazki honek eraman du hain zuzen ere 2008ko fotokasaria Jose Angel Urberuaga ubek egindako eskultura bat. COVID-19 baldintzatuta sariketa ezin izan da modu presentzialean egin eta ondorioz modu erdi presentzialean egin dute. Lehiaketa fotoka Gernikako argazkilaritza elkarteak antolatzen du Gernika Lumuko udalaren eta kulturetxearen, Maierren eta Urdaibaiko ekoetxearen laguntzarekin.